Tolosako udalean ordezkaritza duten hiru alderdi politikoek elkarlanean, bizikidetza elkarrekin eraikitzen ekitaldi zikloa antolatu dute. Denera 3 solasaldi antolatu dira. Lehenengo asteazkenean egin zen eta beste biak hurrengo asteetan egingo dira. Bizikidetza eraikitzeko dauden erronken inguruan ezagutza sakontzea eta hausnarketa zabala sustatzea dira ekimenaren helburuak. Udala herritarrengandik gertuen dagoen administrazioa izanik bizikidetzan badauka esparru bat handia lanketa horretan laguntzeko, ezta. Egia da memoriaren egunean urtero udalak elkarretaratza bat egiten duela eta memoriaren oroimenez jarritako monolito horretan lora eskaintza bat, ez? Pentsatu genduen pixka bat pauso bat ere eman behar gendula. Baita ere memoriaren egunaz gain badirela beste egun batzuk, giza eskubideen eguna askotan aipatzen da, beraz pentsatu genduen ziklo bat antolatzea, memoria egun horretatik aparte. Gainera Tolosan badago herritar talde bat, bizikidetza lantzen dabiltzana aspaldiko urtetikan honea, memoria egunean ere antolatzen duena beti nolabaiteko ekitaldiren bat, ezta? Ingurumari horretan pentsatu genuen ziklo hau antolatzea. Uste dugu maila handiko zikloa izango direla, 3 hitzaldi izango da, gaurko mahai inguru horrekin hasten da, zuk esandako izenburu horrekin, biktimen erreparazio eta bizikidetza bidean. Hizlariak izango dira Gemma Barona Martinez eta Laura Pego eta moderatzailea Aitziber Blanco. Bigarrengo hitzaldi batean presoak egungo legedia eta bizikidetza izango da gaia, hortan Garbine Ubeda izango dugu moderatzaile, hori izango da maiatzaren 31ean eta zikloa ixteko izango dugu Pako Etxeberria gurekin, tortura eta tratu txarren txostenen aurkezpena egiteko. Pako Etxeberria gai horrekin etorri izan Tolosara, topiken emantzun hitzaldi bat ikerketa egin aurretik eta orain ikerketa amaituta dagoen horretan eskatu diogu berriz ere etortzea ikerketaren berri emateko.